bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Ere neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Zigorre manda bota gintuzten basamortuan mendira, hurbila joan da gelditu nintzen oasiari begira. ¡Renacuajo, firme! Como te vuelva a pillar otra vez dormido en la garita, te voy a meter un purazo macho que te va a enterar. ¡Conejo, chalao! ¡Alerta, Vasco, alerta! Sin novedad en la guardia, mi sargento. Escucha, Vasco, dentro de poco vendrá un coche muy grande con un mandarín clavado en el morro. Cuando lo veas llegar, tú gritas a todo pulmón: ¡guardia, formá! Y entonces saldremos todos a formar. ¿Has entendido, chalao? Perfectamente, mi sargento. Jelonimo jauna, ez dakit nola arraio ibili izan naizen zu bezalako ergel batekin. Zuze eskubide dezu inori kontatzeko gu bio jokoan egindakoak. Zure balentriak erakusten ibili beharra dezu. Jakintza zu hemendik aurrera, ez dezula nik nahastutako kartaik pikatuko. Akabo gure musaldiak. Egia esan jokalari txarrazea, eta ni behintzat ez dizut irakatsiko bateko makilarekin irabazten. Aio betiko. Zigorre manda bota gintuzten basamortuan mendira, hurbila joan da gelditu nintzen oasiari begira. Mora gazte bat sartu zitzaidan han bihotzaren erdira. Horregatikan harrez geroztik beltzak egiten dit diztira. Beltzak egiten dit diztira. ¡Alto! Vaya horas de venir. Toda la mañana esperando con las botas lustreadas y todo. Pasa, de menuda leche está el sargento. ¿Te va a caer una gorda? Kaixo, Goxemiel, ire zainengoan. Eskerrik asko. Bezaingo neska horrek erantzuna bidalidik, Quieto, eonai pixo baten, Artaburua. Bakik, paper hortan idatzitakok neonentzako bagarrituk eta... Jelonimo maitea, zoratuta utzi nauzu zure azken gutunarekin. Nolako maitagarria zaren, nolako izgoxoak esaten dakizun, nolako poza hartu dudan zure berri edukita. Desiratzen nago permiso bat hartuta hemen barrena noiz azalduko zaren. Hau Artaburua. Joko mordoa ikasia nago, eta zurekin bainoen ituzke probatu nahi, Jelonimo. Aldizka eta zaldizka, puntuan, trukean, mordo bat. Ai, Jelonimo maitea, egunero oroitzen nahi zurekin. Zatoz lehen bailen, mila musu zuk dakizun txoko horretan, zure maritxu. Kakazarra! Traste honek ez dik bate grabau. Hau Artaburue. Bai, grabau dik.
entzun. Hau eitu bertsolari honenak. Ba, ote? Bai, hoixe, dudipe. Ikusi aldu zen. Hacia ropa, mira, Xavier Dicone. Hau ere azaldu de palazago. Kaspata berrian, Frankoren guardiko izango duk. Berde bat. Zer? Berde bat, beroa. Barkatuko didazu, jauna, baina hemen ez dakigu zer den berde bat. Ze edari klase da hori, jauna? Tia, te berde bat, beroa, eta azukrerik gabe. Barkatu, jauna, baina hemen ez dugu horrelakorik sekula zerbitu. Aitzinamendu gutxi duzu hemen, aterazak baso erdi bat, oire ez duk txarra izanen da. Eiken dibentzat. Inundike. Hori baso erdie. Barkau atrebentzie, baino, nun ikasi dezu euskera zain ondo, hemen goxe euskaldune ematen dezu. Frankorekin? Frankorekin? Eibarren eta Markinan ibili nintzen nik gerra garaian Frankoren alde eta euskaldunen kontra. Batetik bertzera euskaldunak akabatzen ibilita, azkenean euskaraz irakatsi zidaten Nafarrek. Eta jakinaleikei inporta espazazu, ze partetakoa zean zu? Tangerrekoa? Arraioai, gure goialdeko bat hautza eramantzian Frankok. Ara, ezagutu behar dudanik hori euskalduna baldin bada. Jose Miel, iztu eta? Jose Miel, ez zait ezaguna egiten. Bai, Jose Miel. Ben ikusita etzazu sekula aztuko. Ez dakit, ba? Egi esan, zaila dago ikusten gizahua. Zer dauka ba, zaila izateko ikusten. Zea, tamaina falta, hoxe dauke harrek. Txikia, Ez da izanen ba, bertzolaria. Bai, eta lotsagabe galanta gainea. Bai, ongi ezagutzen dut. Bai, ta bizi alda. Ongi hala ere. Bai, Eta zertan dabil baan? Beltzak zuritzen. Ua hemen hieltzero azizten. Ta han berriz horre pintores egitu du nonbait. General egin dute. General? Zei emazte ditu. Zei emazte? Denak beltzak. Zei emazte? Anitz maite dute zeiek. Eta familiarik edo hazi aldu. Ba ditu, 23 zeme alaba. 23? Denak euskaldunak. Jose Miel gizajoa. Gizajoa? Zergatik ordeak gizajoa? Pentsatzen balan egin beharko duen denak mantentzeko. Berak ez du lanik egiten, emazteek mantentzen dute bera. Arraioa! Eta gure Jose Miel iztuetak ez aldu ba obligaziorik hango kuartelean. Baizera, apikondo azpian aritzen da bertzotan, eta gero beltzekin bainatzen oazian, neurri hartu dio bizimoduari, behin errantzidan, inoiz itzultzen bazen Euskal Herrira, zintzurra eginen ziola bati baino geikori, alderik alde, bere espatarekin.
Arratzaldeon. Baita zuri ere. Lasai, erostera nator. Batza gutxi egin dut aurten. Umeak erosten ditut. Umeak eosi. Gaztetxoak. Berandu. Berandu zabiltza, hor gorago bazuten bat saltzeko maukua. Goiti, non? Abaline izeneko basarren, bazuten lehen ume bat, salduta pake arra utziko ziguna. Patzi mutilzarra. Ederki egin hendik zintzurra alderik alde Josemiel iztuetak bihar etortzen delarik bere general espatarekin. Da mutuko zaik ederkiz saltzeko hobea zela erran izanak. Azaldu beharra naukan ba, nik lehiora. Hau da, hau. Bai, nahikoak dira. Sarminteka etxen. Oaintxe konprenitu dira zertan dabilen abalineko txikie. Bikondo azpien jarreta alperkein. Ez pa? Moro horrek zea esandik, tanjeren beltzak zuritzen dabilela. Ez alduzue ezer konprenitzen. Pintoreaikodek batzutan... Motel isilik egon nahi. Generala dek eta 6 emazte zeuzkek. Denak beltzak. Eta beraz uriedek. Ez alezue konprenitzen? To, egiei, nik ez diat aurreneko narrapau. Egie. Beltzak zuritzen ari dek, bai. Zenbat dume zitula esandik moro horrek. Nola zurituko dik txikiak dozen erdi bat beltz? Bera bai, bestuko ditek. Kendu itzik bibotetzarroiek. Gabon, ama. Hemen alaiz. Bai, gabon zuire, ate. Barkatu Josemiel. Gabon bai, seme, gabon. Gabon, Josemiel. Ta, bukabolek soldadutza hoi. Bai, Oi asko bat hil behar den derrepente. Noiz etorriaiz? zea, ego erdin. Guardin, ta nun ibiliaiz ba, guain arte. Hortik, denba pasa. Hiri azala asko gortu zaik Afrika hortan. Ezin ba, ilundu baino lehen etxea du. Ez soldautzan ez dek gauza honi ikasten. Aie, enaute kaboin baino. General bezala etorri nahi nuen etxera. Dotore. Ze esatek, general bezala? Izarrekin? Semea general egin da, etorri zaigo inazia! Azteko salda zeuke hau bigarren atzen aidek. Txerrao, jaskoa, tortillaren bat. Tortilla bat, gustoa jango nikek? Frantsesa ala espainola. Berdin zaiak. Hoixe ba, tortilla ez baitia titzeiteko nahi. Ze, ordiziko txapelketarako prest? Txapelketarako? Ze txapelketa? Bertsolari gazteen txapelketa. Nik hortaz etzegiat, ezer? Ba nik irratin entzundia Lazkau txiki izeneko bate kantatu behar duela. Eta izango itzeala pentsatu iat? Txapela Lazkaua ekarri berdek, hemen jarriko jau jendek ikusteko. Aizaki, Josemiel, ze arraio eikeko. Ez aldek ikusten? Baino, ez aldakik ze eundan gau. Gutzat, etzeo jaiik? Gaur txapelketa eunedek, motel. Ezin dia, lana zeukeat. Bai, hoxe, ordiziko frontoi daukek lana, txapelketan presentatzez paiz, ez ailazkau gehiago azaldu eure bizin. Bat falta du, Josemiel iztu eta Kortajarena. Lazkao txiki. Bai, Lazkao txiki jartzen du hemen. Bera izango da seguraski. Atxaldeon, jaunak. Arratsaldeon, Lazkao txiki. Asteko ordua izango dugu noski? Zea? Zu zara orduan Lazkao txiki. Bai, ala esaten didate. Oroitzen altzara nitaz.
Ez, nahi zoroitzen ez. Lehen aldia da, berorri ikusten dudala, apaiz jauna. Gu biok itzegina gara ba, zu txikia zinela. Umean itzela, esan nahiko du berorrek. Nere txandare iritsi data, nola bait beharko hasi, naidetan eran neure buruai, gaur ezin egin arazi. Zorioneko epaimaia da, zorioneko ordizi, gainerantzeko anai arreboi, arratsaldeon lehenbizi, arratsaldeon lehenbizi. Donostian topatu nuen gerraurrean Lazkao txiki hau. Orduan 10 urtere ez zituen izango, eta baldakizu ze galdera xelebre egin zidan. Ez dakipa, o Manuel. Ea nolako dokumentuak neuzkan alako praketa luzea behar izateko. Lotxagabea. Paregabea. Agurraren ondoren bakarkako gaia jarriko diogu Lazkao txikiri. Berari egokitu zaion gaia hauxe da. Zer da bertsolaria? 2 bertsotan, zer da bertsolaria? Ondo. Azte gaia, azte. Hauxen da gaia, ala behar da, egoki jarri diguna, bertsolarian ordan aipatu, hori dut eginkizuna. Osadu bere lagun maitea, ta memoria laguna, gure hizkuntzaren poiska bakarrak, neurtu oidituna. Hoidek bertxotan eitea! Gure hizkuntzaren puskak neurtzen dituen. Oso ederra da hori. Bai, on Manuel, baina lagun 2 aldiz bertso berean. Hori itxusia da. Euskal Herriko bertsolaria, nola dan bere jatorriz, estudioaz ez da egiten, ez baldin bada etorriz. Alde batetik gaiari segi, hitzak neurtuz besteriz, nahiago nuke gaioen jabe, seguru baldin nibane. Badugu txapelduna. Denak entzun beharko dira, on Manuel. Hoidek eta Jose Miguel! Epaimaiaren erabakia hause izan da. Txapelduna, Jose Miguel Liztueta. Eta neuk ekarri behar. Jaun Andreok, Lazkao txiki dugu beraz bertsolari gazteen txapelketa ontako irabazlea. Bertsolari gazte honi, bertsolari gordin eta txapeldun batek jantziko dio txapela. Basarri handiek zorionduko du Lazkao txiki. Zein dek, apaizoi? On Manuel leku ona, bertsolaritzaz gehien dakiena. Oi, gezurrek, gezurrek. Nik enioan galdetu nolako potro zeuzken. Honena gaitu, Jose Miguel, irabazi jau! Zorionak Iztueta, oroitzen altzara behin zesan nizun? Ez. Bertsolariak ezaldu ba memoria laguna? Baina oker dago berorri. Ez, eta orduan ere nengoen oker. Bertsolaria izango zinela esan nion zure andereñoari, zuk 10 urte zenituela sartu zenidan ziria batek. Banekien nik txapela jantziko zenuela noizbait. Barkabeza, Manuel. Bai, barkabeza, baina nik txapela 100 jaztet. Zer? Naizta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umotetsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea,
eta bersotan berriz maixu, txiki handia zinan zu.